Kaixo, Maili naiz, 14 urte dazkat, debatxirun nao, eta nire ama hizkuntza euskera da. Kaixo, Alai naiz, 14 urte dazkat, debatxeiruko ikaslea naiz eta ama hizkuntza bezala euskera dakat. Instagram, Nahi adibidez, TikTok o Telegram. birriale, bai. Egia, bestela, WhatsApp, Twitch ere. Streaming plataforma bezala ere aldala konta sare sozial moduan, esango nun primeran guain atea dutela, o bestela Netflix eta Amazon eta holakoak. nik adibidez Instagram, jendeak historiak eta igotzen ikusten jartzen naiz eta gehoaz, denbora pasatzen. Nik egin erabiltzen esango nun TikTok eta Instagram biak, ze TikToken pixkat komedia eta holakoak, edo bestela Instagramen jendean eguneroko bizitza eta ikusteko pixkat. Nik esango nun Instagramen adibidez euskeraz gehiago ikustetela, esango nun 160-170 bat, ze kontenidua eta jendeak hitzeiteakoan eta gehiago erabiltzen, eta TikToken 120 edo oso gutxi. Nik Instagramen euskeraz gutxi, ze lagunekin bakarrik da. Osea, 120 da. Nik uste euskeraz gutxi, ze askotan erderaz bisita gehi emateu, ez? Eta euskeraz kontenido oso gutxi dago. Nire kasuan nik uste TikToken zuk esan bezala oso kontenido gutxi da euskeraz, eta Instagramen berriz kontenido gehiago bat dago, lagunekin hitzeiteakoan eba eta holakoak, eta aparte badaude pertsona batzuk adibidez kai bultzatzeutenak euskeran erabilera. Nire kasuan euskeraz erosoago sentitzen naiz, azkenean nire ama hizkuntza danez errexo itetelako, baino batzutan sentitzen naiz derrigortuta edo erdera erabiltzea jende gehiago iristeko edo jende gehiago ulertzeko azkenean. Adibidez, Instagram edo TikTokeko antzeko plataforma bat guztiz euskeraz dana. Haulako antzeko bat indute, guan dela gutxi. Adibidez, Netflixen antzekoen dute primeran, baina euskerazko kontenidoakin, o euskerazko serie batzuk, o itxaso izeneko serie hori bai atautena, o euskera itzulitakoa. Egia da. Gaina dena dakatizkura garriz doainik da. Hau izan da saretan euskaraz egiteko gure iritzia. Uste badaola handik kanta gehiago egiteko saretan euskaraz, eta hala ere, primeran eta holakoekin iga pixkanaka aurreraka euskeran. Eskerrik asko. Eta hurrengora arte.